Gaurko prentsaurrekoaren helburua, datorren ekainaren 7an ospatuko diren Europar hauteskundeetan Ezker Abertzaleak egiten duen eskaeraren berri ematea da. Duela 6 urte, martxan jarri zen alderdien legeaz baliatuz, Estatu Espainiarrak Ezker Abertzaleak plantea dezakeen edozein hautagaitza hauteskundetatik kanpo uzteko estrategiarekin jarraitzen du. Eta hori horrela, 2009ko hauteskunde europarretan ere, Ezker Abertzaleak ez du hautagaitza propioa aurkezteko aukerarik izan. Lege zaharren enparantzan eginiko prentzaurreko baten bitartez, Zarauzko Ezker Abertzaleak ekainak 7an ospatuko diren Europar hauteskundeen baitan azalpen batzuk eman dituzte. Batetik, Ezker Abertzalearen izenean, Iniciativa Internacionalista la Solidaridad entre los Pueblos hautagaitzari bozkatzeko deia luzatzen zuten. Bestetik, bihar ekainak bi hautagaitza honek Zarauzko Frontoi Zineman egingo duen ekitaldi politikoaren berri ematen zuen. Horregatik, guztiagatik, eta erakutsi duten ausardia eta duintasun politikoagatik, ekainaren 7an, Iniciativa Internacionalista la Solidaridad entre los Pueblos hautagaitzarentzat bozka eskatzen dugu. Eta era berean, ekainaren 2an, asteartea Zarauzko Zinema Frontoian egingo den ekitaldi politikora gonbitea ere luzatzen dizuegu. Herriaren Europaren alde, ekainaren 7an, bozkatu Iniciativa Internacionalista. Asteartean Zinema Frontoian ikusiko gehalakoan, Zarauzko Ezker Abertzalea. Mila esker.